Alemaniara goiaz, Kolonia hirira eta hantxerako gure zen Jon Kantero oñatiarra. Indonesia, urte pila baten injo surfian ibili naiz eta hango kulturia erakarriken doz eta hori zaila, nik irisak itxak guztaiten, orduan koloniak ingaketan ez herri handi baten moduan da. Orduan, honek ingaketan ez nio ingoz. Alemana da, alemana izan zen, ikastia gura neben hizkuntzia eta neben euki, klasikak eta neben euki, orduan oso ondo torritxan niri hau, honekin nabil, ikasten da, guztua. Azkenean orruzua, otxinua, honek zaila dianek. Berua guro, berua eta euskisa guro. Atzalde hon, Jon! Atzalde hon! Ze moduz? Ondo, bentxe, ondo, fresko, baina negua aio dela muten da hemen. Urte bete pasatxo ja, hor zauzela, ez dakit jagoeneko ja egokituta, horko bizimodura, klimara, danera? Bai, nahiko egokituta, diferentzia asko ez da bangoekin, baina bai, egokituta guztiz. Zer esan zen geixen kostausatuna edo, horko egunerokuan? Azkenean hizkuntzia, ezin jentiakin berbain, nik txakurrak hotela, txakurrakin pasiera urten, da jentia galderak itotzun, edo gauzak esaten da, inglesakin maneja bihar, batzuk inglesa bakizei, bestatzuk ez, hor hilten itzan, justo. Askotan moizen, neskiak inoten beritzen, neskia, ke ha dicho, zesan dau, beti... Neskia itzultzaile lanetan? Hori laguntza oso ondiz izan da. Kolonia irixan, bizizara Alemanian, zer nolako irixa da? Azkenean, ni etorri nintzen nien hasieran bildurren nuken hori. Hiri handi batean oian, 11.000 biztanleko herri batetik, eta baina hemen azkenean zela katedrala dauen erdigunean, edifizioak ezin jaizan oso altuak, orduan da herri handi baten moduan, eta herri batetik ibiltzen moduan, berik baina dakotzula, gauzapila. Eta horko karnabalape ezagunak dira. Bai, justo atzo hasi zian. Atzo izan zen amaikaren amaika, izaten da, erder esango, el 11 del 11, a las 11:11, azten da. Eta eurandako da, beste urtaro baten moan. Azkenian hemen kolonia esaten da, 5 urtaro da duzela. Da duzela, negua, udaharrixa, udia, udazkena eta gau karnabalak. Azkenean atzo izan zen egun potente bat, eta gero hain ikusten duki duzu leku ezberdinetan, tabernak edo diskotekak golako lekutan, jaialdiza, disfrazota bateko, eta gero ja azkenengo egunak izaten dira otzaian, karnabaletako epoka hortan, eta hor ja bukatekin dira. Mendik aurrea, mendik otzaiera arte, metroen sartu eta ikusi zaike kokodrilo bat, edo payaso bat, edo danetik. Azkenean, puskat emozional dizatuna. Esan dugu, urte bete pasatxo zehazela ja hor, zer keroan zintuen edo, konta iguzu apurat zela dukatu esun hor? Nik berez neskia esatu nenan, zanen eskalaguna da nahoin, lagun batzun bitartez, eta azkenean, viaje aquí, viaje hor, denborana eskinekin eta biltzen gitzan, orduan desidunean ja lan haitzi, etxia saldu, eta honet hortia bizitza. Eta gaur egun, Jon, zertan diar duzu lanian? Ontxe, hemen portutxo baten nabil elektrikari moan, barkuak eta rineko barkuak eta torten dira, eta batzutan barkuan oso gutxitan, baina instalazioako elektrizia armaizu elektrikoak, instalazioan kontrolatzen eta arreglatzen. Zu elektrikari lanetan, baina enpresia bera, zertan diar du enpresiak? Da barkuan tailer bat, azkenean rinean movimentu asko barkuana, bai hotelak, bai kargakuak, ferrixak, rina alde batetik besta pasatzeko, eta horri danak behar duen mantenimentua eta asko hona etorten dira. Enpresa etorten dira, gure enpresara. Eta hor mantenimentu egitxako, edo elizi aldatu, o kaskoko reparazioekin,
Trafiko handixerako ibaixa da, oza, irrein badakigu danok ibai handixa dela. Bai, trafiko ez dakit jaun dizen, oza, Europatik gehizien dakona ez dakit esango nuen, baina bai, asko. Men movimentu asko, beti irreina jatezen nien kargero, pasauto. Eta gero hotelak baita asko. Barko hotelak, bai, oin neguan aztentxaku lan hori. Zaudan egoten dira, bai, movimentuan, eta oin mantenimentu eta bia dauenean, neguan gaketan dira, eta oin guretako lan gehien dauen epokia. Eta zu zeu, ibilteza, itxasontzi barrutan? Oso gutxi, noizian mintokau izan txat, baina bestelakoi, barkoan dakoi elektrizista esternu hartzen dabe, kanpokoa, subkontratago hartzen dabe. Eta lanaz gain, zein zure eguneroko hor? Azkenian hemen egunerokoenetako lanetik urten edo etxagoltean izan dira, txakurrekin pasioanin, txakurrekin ibiltzen ga, hortik men parke baten ibiltzen ga, eta igual tabernan bat joan, zerbezatxo motartu, edo... Azte burutan furgoneti hartu eta... Bai, kanpora. Aldanien kanpora. Oin eguraldi honekin, gutxiu. Eguraldi honekin gehien bat egin du hemen inguruko herritxa joan, igual pasio, buelta luziakin. Txakurrekin da ibiltzeko, pasotik eta hola. Hemen mendixak gutxiako. Oitzutan mendixak inibiltzea, mendixak gutxi hauz, así que... Eta Alemanian bertan? O Herberetan baita, Belgikan bebai hor gertu zauzei, ezta? Bai, azkenean Herberietako 2 ordutara, 2 ordutara ja kostan gauz. Amsterdam inguruko berauko kostan gauz, orduan, bai. Fangaren aula kanpora izan da, gehien bat Herberetan. Azkenean itxasua tentatzen doz, nahi, asko, eta gehien botaten dutena faltan da, así que... Eta zein izaten da plana, furgonetiakin? Ostiralia lanetik urten, kargau, eta familiekura fan. Normalian aplikazioan mitartez iten dut Park Fortnitekoakin. Baserri nahiko txo baserri estiloko dira, etxe pribauak, baina koinako igual 3-4 leku autokaran handako, eta eskainketan dutzu, bertako gauzak, igual batzutan baten egon ginen salak arixan rota bat, iken dutzu gia turistiko moduan inguruan. Hala, askotan ikena topaiten horrekin, eta oso guztua egiten da. Eta ondo preparauta dago, ondo egokituta dago inguru hori, horla ibiltzeko? Bai, oso ondo dago preparauta dago, bai. Dakotzu, parking askakotzu, gero aparte baserri estiloko ni dakotzu, eta... Bai. Hasieran aipatu duzu, gehien kostauta esatunetako bat hizkuntzi zen zela, ja pasau da urtebetetxo bat, zela zoiaz, alemanakin? Bueno, hor, ulertu nahiko ondo jendot, baina gero ja berbaitia kostetxetxat, gauza komplikau dauz, gero gehien esan dena artikulua gauzia da, artikulua gudaku emakumezko eta gizonezkoena, hemen irudakoi, orduanetako lio bat izaten da, eta depende segitz, bestera bat eulerketan dutzu edo, horri bizen ez. Konversazioak eroteko moan nahi da. Klasiako ezarri hartzen dituzu? Bai, hasi nintzen aurrek urteko irailean, intensibo batekin, 4 egun hastian, 4 ordu egunian, eta inabil 2 egun hastian, 3 ordu egunian. Eta ja batakin nabil, orduan, bastante aurreratuta nabil, baina kalian agurri itxotzen nien bat hori batzuen kostaiten. Izan be, han bako jeuran eskualdeko alemana, aleman propio bat, horrepe samurtu ditu egiten gauzak. Bai, hemen koltsa dakoik, da, koltsa azten dienean berbaiten ez dau entenditik, inondik. Oso ondo, Jon, ez dakit aurrera begira, ze asmoakotzun, hor egonkortuta ikusten zatzu, oinati begertuakotzu, orduan aitzakiarik ez? Bai, azkenean, azkin bat hartu ezki hor 2 ordutan lau, orduan oingoz nik hemen guztan lau, ezik ez dago bueltaiteko asmorik. Iko musika denboriakin, jarze pasatzen lan, baina... Ingoz mintzatez. Bueno, bizitan mentze bai. Bai, bizitan bai. Bizitan urtean, batzutan mintzo, bai. Aurrek urteko gabonetan noritzen, aurtengo gabonetan beban horia, así que... Oso ondo, Jon, eskerrik asko. Zeure txeko atiak zabaltziatek eta plazar bat. Zego, eskerrik asko, baina. Ondo segi. Agur.